Aritz batela esker ez du asmatu, ez du bere egunik onena Aritzez. Ez, eta ja ez dakite egunedan edo boladi edan, ez? Eta bueno, temporatxu da hori igual maila bajoen. Esku muturrean zerbait ote duen Aritz Erkiagak eta behar bada horixe izan diteke esplikazioetako bat. Aritz eta lek. Ella mendik, ezta? Mindanin. Hor asko. Ametxe jesu ez bai, ezta? Hor hemen. Hoxin, ezta? Baina albombo bai. Hau xe dena. Bai. Partidu asko galtzetik natorren nien, beti bago gehiago baz, ezta? Ez izeti hau betirako, orduan atzabe norberen maili hartu nahi, eta gauzak ondo nahi, hori, berriro bueltetako nivel onera, partiduk irabaztera. Aritz kantxan dagoenean beti hoberena espero izaten duzu, eta aldi berean sekula ez dakizu zer espero duzu. Beti Aritz favoritotzat ipintzen da, azkenean beak erakusten duan maila ez da izaten normala. Au niveau des attaques aussi, il est redoutable ici. Aritz ez da gustura ibiliko, baina kalitatearen arrastoa. Kepa masagizti, hemen Gernikan bizitza guzti da beraz, masajiek hartzen, gizan oso gustora beraz. Ukonduek zer ikusi dizeko eskulturre ondo biltirak. Eta bolara ukondora bagatzen dizena be, importanti di, así que da falta bida. Partidu amaitu de no sei, en plasti xotza ipini han bestuari jura marmi judo. Egon, tan klai. Partidu amaitu de pom, xotza segi zen. Egize da, partidu batzuk galdu dutezela eta kontrari xupe jokatzen da. Gaina Urrestin kontra izan diz partiduek, Urresti nivel honien dau eta arratxan dau eta merezimenduz irabazizte eta nik ez dugu ardura askorik konfiantzaz nau, badakit ez dala joku maila gaitxik edo bajatu dutela eta horregaitxik galdu dutela, egizan bastante konfiantzaz nau eta uste aldatuko dizela gauzak. C'est un fronton petit vif, donc lui à les rebots peut nous faire très mal et ça reste Aritz Erkiaga et quand il est en forme il est quasi injouable, donc il va falloir faire une grosse partie nous pour espérer gagner et non, il va être très dur à battre. Gorka eta Manzi antzeko pelotarixe dezela, seguruek eta errebesistak eta nik uste gaku egongo dela atzien eta Gorkak errebesagaz jokatu ere itxiez, goitiak bai badakigu oso esplosibo dela eta min asko itxen dela, baina jokun espada sartzen hori guretzako hobeto. Baina hau hemen itxuleta guzti hau. Pini xotza partidu maitxunikun, sainu apurtxu bat, mesedez.